askapena niretzat irakaspena izan da, arlo askotan. Alde batetik askapenak irakatsi zidan internazionalismoa zer zen, edo nola ulertzen zuen askapenak. Internazionalismoa etzen kanpora begira erakutsi behar genuen jarrera paternalista bat, baizik eta elkartasun politikoa. Eta ez norabide bakarrekoa, kanpora begira baizik eta norabide askotakoa, joan etorrikoa, ez da? Hau da, guk kanpora erakutsi behar dugun elkartasun politikoa, baina aldi berean ere kanpoko horiek gure borrokarekiko erakutsi behar duten elkartasuna. Hori izan zen lehenengo irakaspena handia, niretzat. Bigarrena, askapenak irakatsi zidan brigadista izaten. Ba, askapenaren eskutik Kubara joan nintzen duela urte asko, Guantanamo lurraldetara, eta bueno, brigadista izaten ikasi nuen askapenarekin, Kubako iraultza ezagutu nuen askapenaren eskutik, eta askapenari esker, Kubarekin lotura handia sortu zen, eta gero Latinoamerika osoarekin. Nik ez dut zalantzarik askapenak erakutsi zidan aukera hura, nolabait nire bizitzan izan zen oso momentu garrantzitsua, ez da, bakizu bizitzan momentu bereziak daude, eta niretzat oso momentua berezia izan zen 1986ko brigada hura, ez da. Eta markatu ninduen, eta badakit nik uste hortik aurrera pertsona ezberdina izaten ari nintzela. Eta horixe, horren ondorioz, ez da, kasualitatea urte batzuk pasata Venezuelako bidea hartzea, ez da? Venezuelan biz izan dakoa urte hauetan niretzat importante izan da nire bizitzan, ez da? Eta hori neurri batean askapenari esker izan da. Osa, nolabait internazionalismoa bizitzeko hurbiletik. Zorionez, bizi izan dut iraultza prozesu bat, lehenengo eskutik, aukera ederra izan dut parte hartzeko, dinamika ezberdinetan, Karakaseko dinamika politiko ezberdinetan, batez ere 23 de enero auzo borrokalarian, ez da, Irrati Librean izan dako esperientzia oso polita, gero gizarte programetan izan dako parte hartzea, voluntarioa oso polita izan da, ez da, eskuntza misioetan. Eta, ez dakit, urte hauetan bizi izan dako guztia oso lotuta egon da internazionalismoarekin, ez da. Eta, gure herrian borrokatu behar dugu ere, gure herria askatzeko. Eta, horrexegatik Euskal Herrira bueltatzea erabaki nuen ikasitako horrekin guztiarekin, eta nolabait internazionalismoarekin segitu nahian. Nire ustez Euskal Herrian erronka handia dugu gaur egungo prozesu berriarekin, ez da? Eta prozesu berri honetan internazionalismoa oso garrantzitsua izango da. Garrantzitsua izango da beste herrien elkartasuna behar izango dugulako. Irekitzen ari den prozesu berri honetan kanpoko jendearen elkartasuna eta laguntza eta babesa beharko dugu zalantzari gabe. Eta hori lortzen da neurri handi batean internazionalismoaren. Bestalde, gaur egun pairatzen ari garen krisialdia, krisi globala denez eta kapitalismoari lotuta dagoenez, guztiok pairatzen dugu, bai Euskal Herrian, baita kanpoan ere. Beraz, internazionalismoa da izango da oso tresna eraginkorra herri ezberdinen arteko loturak sortzeko, indartzeko eta batez ere beste borroka batzuetatik ikasteko, ez da? Gaur egun Latinoamerikan oraindik prozesu interesgarri batzuk martxan daude, aurrerapen nabariak ikusi ditu Venezuelan, Bolivian eta beste leku batzuetan, hortik irakaspenak atera ditzakegu, eta nire ustez hor brigaden lana oso garrantzitsua izango da hangoa ezagutzeko eta gero ona ekartzeko. Eta aldi berean, noski, askapenak egiten duen bezala, gure borrokaren egoera kanpora eramateko.
Segi, herria batzen, ametsak egitan beti bihurtzen da. Segi, segi.